Hasiko gara, hain zuzen ere, Lekitzoko plazatik, bai? Eta gero egingo dugu gorantza, bukatuko dugu parkean, bai? Eta gero jaitsi egingo gara, eta ikusitako landarekin egingo dugu hamaiketako txiki bat, bai? Ondo deritzo zuien? Poligrafoak! Bandatu duzu esortik miren. Lagundu eta bandatu batzu. Bai? Zelandarak, lorak eta ziak botatzen dabezenean garrazko egiten dira. Eta printzipio garratz aktiboetan ez dute irabazten. Bakarrik, antxinean, baserrietan, erabiltzen gendun landara hau garbitzeko. Zergaitik dituelako saponinak. Eta saponinak dira zapoiak dituen horrelako partikula batzuk. Eta untzorriak be egiten duen... Errentero txarren bedarra, magadikatuen errenteruen bedarra, horrek izenak dira Lekitzoko izenak, bai? Errenterun txarren bedarra, erderaz, azederaz. Usta bedarra normalian euskeraz. Usta bedarra marra gorriarekin. Bai? Lagunduko nizue? Eta potentilla reptals, zergaitik, lurretik joaten dalakon. Izaten dituzte